Gure estrategiaren barruan, erabaki genduen bere momentuan gure hezkuntza proiektuari beste bultzada bat ematea, ezta? Eta prozesu horren barruan, proiektu ezberdinak martxan jarri ziren, eta horrekin batera, agertu zen beharra proiektu arkitektonikoari buelta bat emateko. Dorleta bera berrizteko. Orduan, importantena hemen da, honek ematen digula pausu kualitatibo bat gure hezkuntza proiektuan. Bai? Eta lerrokatu egin dugu, pizka bat hemen sortu diren eta eraiki diren espazio guztiak gure premia pedagogikoekin. Orduan hor dago gure salto kualitatiboa esango nuke, ezta? Hau guztia bideratu da prozesu parte hartzaile baten bitartez, hortik eratorri da. Orduan pentsatu genuen interesgarria zala ahotsa ematea komunitateari, ezta? Bai langileak, bai ikasleak eta denon artean pizka bat pentsatzea, bizionatzea nolakoak izan behar ziren, behar genituen espazio berritzaile horiek. Eta hortik etorri da kontzeptualizazio guztia. Malgutasuna, gure ikasketa prozesuen pizka bat beharrei egokitzeko, horrez gain etxekoia izatea, irekitasuna eta porosidadea ere, ez? Dira bi kontzeptu oso importanteak proiektu honetan. Zergatik, azken finean, gure proiektuaren iparra ere bada, pizka bat kanpora irekitzea, ez? Kanpoaldea eta barrukaldea pizka bat elkarrekintzan, ez? Komunikazioan jartzea. Eta Eskoriatzako herria ere gonbidatzea, ez? Osea, azken finean, unibertsitatea dago hemen herrian, eta hori nik usteot aukera bat dela, ez da? Herriarekin, gauzak egiteko eta irekita gaude horretarako, ez? Gauza berriak eta proiektu berriak martxan jartzeko. Hemen badaukagu aukera orain, testuinguru berriak diseinatzeko. Azken finean, espazioak berak mediatu egiten dau gure esperientzietan. Langilei dagokienez, baina baita ikaslei dagokienez. Gu nahi duguna da gure etorkizuneko profesional hoiei, ez? Hezitzaileak izango direna kasu honetan, Eskoriatzako kanpusean gaudelako, aukera ematea euren ikasketa prozesua diseinatzeko, esperimentatzeko gauza berriak, bai? Eta horrekin batera, badaukagu beste proiektu importante bat, Dorletako proiektu honetan, eta da kolaborategia, bai? Gure proiektu globalean erdigunera ekarri genuen digitalizazio estrategia. Eta horrekin batera, aukera ikusi genuen bere toki propioa eskaintzeko, eta hemen daukagu hain zuzen, bai? Orduan, horrek ere badauka bere misioa, proiektu globalean, eta da ikerketa sendotzea, hezkuntza komunitatea gure kampusera erakartzea, eta eurekin batera proiektu berritzaileak digitalizazioan oinarritzen diren proiektuak bultzatzea.